Ibai Zabalek babesten du. Halloween, Halloween, mozorrotu Halloween. Halloween, esaten da, antxuz. Ez, Halloween, gozoak jateko eta mozorrotzeko gau beldurgarria. Atira, harimen gaua, zaritzera, ez? Gau beltzari buruz, hori eriotza ospatzeko festa da? Aspaldikoa da, Halloween baino lehenago ospatzen genuen guk hori? Benetan? Entzune duzu historio polit bat? Tira... Gau beltza, Edurne Mitxeok egindakoa eta Kepa Etxebarriak marraztutakoa, Lezoko udalak argitaratua. Duela urte asko, Jaizkibel mendiaren magalean bizi nintzen. Ez pentsa itxura hau beti izan dudanik, ez. Gure bihotza taupadari gabe gelditzen denean, honelako mozorroa jantzen dugu urriaren 31an. Batzuk diote gure bihotza itzaltzen denean, bidaia luze bat egitera joan garela, edo betirako lo geratu garela, edo izar bihurtu garela, edo... Ez dut esango hau dena gezurra denik, guztiek arrazoi pixka bat badute eta. Baina gure historioa ezagutu nahi baduzu, eh? Erne entzun orain kontatzera nijoak izuen ipuña. Lezon, duela 100 urte baino gehiago, lur izeneko neska bat bizi zen. Aiton amonaren baserrian denboraldi luzeak pasatzea oso gogokoa zuen. Baserri hartan, behiak zeuden, txerriak, oioak, txitoak, untxiak eta bizkotxo izeneko asto eder bat. Ai, seguro brokolia gustora jango zuela, ezta? Edo alpistea. Ara, bestea. Baina batez ere, inoiz ikusi ez dituzuen kalabazarik erraldoienak jaiotzen ziren hango baratzean. Laranja borobil horietaz hariko da? Pentsatzen dut baietz. Aitona Ricardok esaten zuen kalabaza haundi horiek, Zabarre izeneko pirata batek bere aitaren aitari emandako azietatik jaio zirela. Afalordutan, gazte zeneko istorioa kontatzea oso gustukoa zuen aitonak. Batzuk egiazkoak ziruditen, beste batzuk berriz zailak ziren sinisten. Askotan istorio berdina 4 aldiz kontatzen zuen, baina beti pasio haundiz. Tartalo eta Basajaun Larunen ikusi zituenean, Galtzagorriak baserriko oilategian sumatu zituenean, Trapuiale eguzkia hartzen aiako harrietan... Urbi, egia ote? Zuk zer nahi duzu egia, ala gezurra izatea? Egia. Hori ba. Ekaitz handiko gau batean, lurrek ezin zuen lorik egin. Ukuiutik soinu arraro eta berriak entzuten zituen. Gero eta ozenagoak ziren, otxoriek. Otxo horiek? Otxo zaratatxuak! Ez, otxo ez, otx, zarata horiek. Banengoen bani. 9 urteko neska ausarta eta jakin mina handikoa zen lur. Beraz, misterio hura bere kabuz argitzeko ukuilura jaistea erabaki zuen. Logelatik atera, eskaileretan jaitsi eta ukuiluko atea zabaldu zuenean, han ikusi zituen biak, Aitona eta Pakita. Zein da Pakita? Pakita Bella. Aitona, zer gertatzen da? Lur, gaur bizi berri bat etorriko da, eta Pakitak gure laguntza behar du erditzeko. Bere marruek esnatu zaituzte, ez da? Zergatik egiten duzu negar, Aitona? Amatxi Josepa jada ez dago gurekin. Bere utxunea somatzen du. Hori da, horregatik egiten du negar. Gau hartan, lurrek ulertu zuen, batzuk mundu honetara datozela eta beste batzuk, mundu honetatik badoa zela. Urrengo egunean, lagunek oiuka esnatu zuten. Lur! Berak pixka bat gehiago geratu nahi zuen ohean, ez baitzuen gau hartan ialorik egin. Hortaz, begiak berriz itxi eta goxo-goxo ohean geratzea erabaki zuen. Bapatean, gau beltzaren eguna zela oroitu zen. Horregatik bere lagunak deikari zitzaizkion. Leiora hurbildu zen eta antxe zeuden Laurak mendira gaztainak biltzera joateko prest. Goiz hartan, eguzki atera zen, baina gaueko ekaitzaren ondorioz lurra oraindik bustita zegoen. Urtero, urriaren 31an, aurrak bakarrik edo heldu batekin gaztainen bila basora joaten ziren. Urte hartan, Aitona etzen beraiekin joango. Amatxi Josepa hil zenetik askotan nekatuta eta triste baitzegoen. Lurrek ezagutzen ez zuen bide bat aurkitu zuen. Gaztain handiz beteta zegoen. Egibistan zituen gaztain guztiak hartu ondoren, burua altxatu eta bere aurrean etxe zuri eder bat topatu zuen, telatu beltza. Leio handiak
eta izugarrizko ate urdina zuen. Etxe hartara poliki hurbiltzen ari zela, bertan norbait biziote zen ala etxea utxiko tezegoen bere buruari galdetu zion. Bai, ausarta gure lur. Bai, zu etzinateke sartuko? Bai, urbi, antxuz naiz eta arronago. Lagunak urruntzen ari ziren, baina lurrek ezin zuen baserrira itzulia inbeste galderen erantzuna jakin gabe. Eskubiko eskua zateari kolpe txiki bat eman, eta hau, zabaldu egin zen. Segi, urbi, segi! Misterio airean utziko dugu. Urbi! Beste batean, guazen gaztain bila? Bai! Aha, eta gero Edurnek webunean dituen marrazkiak marraztu ditzakegu.